Onda Vasca Conecta. Corazón de melón, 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 melón. Corazón, corazón de melón, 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 melón. Corazón. Esan bezala hildo soziala jarraitzen du Gipuzkoako kale nagusian, baina orain Caritas Gipuzkoak sustatutako ekimen batekin du erlazioa. Bihotzun enpresak programa da eta honen bitartez lanerako zailtasunak dituzten pertsonak eta laguntzeko prest dauden enpresak batzen dira, baina ez dut gehiago aurreratuko gure kidea Lidia Alvarez, gaia guztiz barneratua duen pertsona batekin dagoelako. Eguerdion, Lide? Kaixo, eguerdion Maider. Bai, duela ordu bete gutxi gora bera, egon gara Onda Vaskan Ziaurbelan enpresan, programa honen adibide bat ezagutzen, bere gerentearekin, formakuntza arduradunarekin, eta orain jakin nahi duguna da programa honen nondik norakoa. Bihotzdun enpresak izena badu polita, Caritas Gipuzkoak bultzatzen du eta hemen gaude bere egoitzan Donostian erakundeko administratzailearekin, Kontxi Elesperekin. Kaixo, Kontxi, eguerdion. Eguerdion denoi, eta eskerrik asko guregan etortzeagatik ere. Bueno, izena esan dugu polita da, ezagutzen dugu beste lurraldetan entzun dugu, baina orain jarri da martxan Gipuzkoan, zein da hasteko nonbaitetik helburu orokorra? Helburu orokorra enpresekin tratu bat izatea da, hitzarmenak, edozein motatakoa izan daiteke. Baina tratu bat izatea da, hitzarmenak, edozein motatakoa izan daiteke. Baina tratu hortan lortu nahi deuna da gure artean dabilen jendea eta prestatzen ditugun jende hoiei azkenean lan munduratzea erresago bat izatea. Caritasea hurbiltzen den jendea lan beharra dauka, baina komentatzen zenidan, lan egitea ere gizarteratzeko oso modu garrantzitsua da. Erabatekoa. Azkenean, zu ni eta edonor bezala lan batekin eratzen dira harremanak, eratzen dira beste mota batetako bizimoduak, eta nola ez, diru iturria bizi ahal izateko. Eta kasu honetan, zuen deia zuzentzen da, Gipuzkoako enpresei, txikiei, handiei, zer behar duzue enpresetaz? Txikiei eta handiei, ondo esan duzu, Osea, programa honek egitan abaniko zabal badu eta guk edozein motatako lankidetza eskatzen dugu. Azkenean guretzako oso importantea da, lehen hainbat ditunak, zailtasuna dituzten pertsonea hauei, bai lan mundua edo bai prestaketa munduan errestea. Hori batetik, da ari nagusi bat. Bestetik, enpresak duten hain zeregite zabala, azkenean kolektibo askoei ere iristeko aukera dute. Ze ez dut danok danerako balio, baina enpresa mundua oso zabala da, eta azkenean kolektibo askoei iristeko aukera dago. Bestalde, gizarte erantzunkizun politikak geho eta gehiago idia mermatzen enpresetan. Eta guk horre hon nahi dugu, gure programak ezagutu dezaten, eta beraiek ere gurekin parte hartzen nahi badute, beraien ekimen horietan gu hor gaude. Guztionekin zer lortuko deun? Segurazke gizarte justu eta inklusiboagoa izatea. Eta agian enpresari batek pentsatzen du, bai, ni enpresa daukat, baina momentu honetan ezin dut lanpostu bat sortu, ezin dut jende gehiago hartu. Aukerak oso zabalak dira zuekin lankidetzan aritzeko, eta hori, lana edo formakuntza edo praktikak edo zerbait behar duen pertsona batentzako aukera emateko. Bai, mundua oso zabala da, eta denok dakigu zein momentua bizitzen aigean ekonomikoki ere, eta guk ez dugu nahi enpresa
estutu eta itxoarazi. Ez, lankidetza txikiak ere oso ondo tortzen zaizkitu. Eta segurazki daude lankidetza motak inoiz pentsatu ez ditugunak. Zesatezu, Caritazin lankidetza. Ja, hauek ekarmen ekonomiko bat eskatzen dute. Ez, eskatzen dugu lehen aipatu ditugun bezala, ez? Praktikak egin ahal izatea, kontratuak bideratzea, lehen eukidezun entrevista Andoaineko enpresetan dabar, ez? Baina beste gau abaniko zabala ere badago. Guazen pentsatzea, adibidez, beraien egitekoa dana izatez, doainik zerbitzatu, bai guri edo bai familiei. Adibidez, enpresa batek sofak egiten ditu. Bueno, sofa bat agian famili bati ondo datorki doainik ematea. Edo imprenta mundua lan iten du. Bueno, urteko memorioa eskatu dezakegu eta doainik eman. Alegia, norbere zerbitzuak doainik prestatzea. Hori adibide bat. Beste bat, interes talde handia daukate baita ere beraien enpresetan, gu normalean iristen ez geana. Caritas iristen da, daukagu perfil bat eta hortara iristen gea. Guretzako mundu hori zabaltzea eta sensibilizazioa lantzea bazterketa munduan, interes talde hauekin oso importantea da baita. Demagun, enpresa batek esaten digula, bira, aurtengo asanbladan, lekutxo bat daukazute, zuek nahi dezutena adierazteko, bazterketa munduaren inguruan, Caritasen zerigitekoaren inguruan, hori ere oso esparru ederra da. Eta hola bezala beste ekimen batzuk, behatzi arte zango nizkizuke, Adibideak badaude eta eskertzen dira gainera, zere gauzak asko zere hobeto ulertzen dira lurrera ekartzerakoan. Gainera hori, hitz egiten ari gara enpresaz, pertsona behar duten pertsona laguntza eta bar. Zuek hemen Caritasen hartatzen dituzue begiak, ahoa, sudurra eta besoak dituzten pertsonak. Nortaz ari gara programa honen onuradun gisa? Bueno, 2020ko datoak handik ez ditugu erabat jasota, hemendik 15 egunetara aterako ditugu dato horiek, baino bai 2019an esan dezaket 16.000 pertsonen inguru onuratuak izan ziala. Horietatik 7.500 familitaz hitz egiten nahi gea. 7.500 familia horiek ulertuko duzu, dala kolore ezberdinetakoa, behar ezberdinetakoa, adimen ezberdinetakoa, denak. Onuratuak Caritasea etortzen dienak ate joka, edo nor izan leike, baina normalean behar nagusiak izaten dira hilebetea pasa ahal izateko, dirua ez zaielako iristen, eta batipat enplegua eta etxe bizitza. Horiek dira arazo nagusiak. Eta pandemiak noski gogor jodie. Gogor jodie. Lanak zituztenak pandemia hontan asko berriro ere lanik gabe gelditu dira, zoritxarrez. Lanik ezak berriro ere bihurtu dutu oinarrizko behar horiek behar izatea. Eta bai, aurten 2020an onuradun asko hilo dira eta egoerak ohandikan hor daude. Ohandikan burua altxa ezinik eta Caritasen beharra, zorionez ere administrazio publikoak ere erantzuteko programak martxan jarri ditu eta horrekin, horraigea irtenbide bat bilatu nahian, bereiek berriro ere enplegu horiek lortu artean. Etortzen dira, eskutik heltzen diezue, eta lanbide horretan lagundu ere bai, zeren formakuntza ere egiten duzue pertsona horiekin, gero bihotzedun enpresa programari adibidez sartzeko, Bai, tailerra asko antolatzen dira, mota ezberdinetako tailerrak dira baita ere, hori izan behar dez, ze abaniko zabal hortan enpresak ez dezetalea pentsa bakarrik prestatzen ditugulako etxeetan lan egiteko eta horrela. Abaniko zabala da,
Tailer asko ditugu, eta askotan arazo hori da, ez? Formakuntza hori egiten dutela, baina gero lan munduratze hortan arazok ditugu. Eta hori da, berriro diot, helburua bat, enpresa honeko bihozdun programa honen zer egitea hori da, errestea enpresa mundu hortan sartzea pertsonak. Behin prestatuta egonik gaina. Duela ez egun asko aurkeztu zenutela programa hau, zer moduz dijoa? Zer moduz dijoa enpresen erantzuna zaila da, heltzea Gipuzkoako enpresei? Ez, guk uste gundun naino, nik beti esaten dut egia da, Gipuzkoako pertsonak oso solidarioak diala, eta enpresak ere bai. Enpresak ere ikusten dutenean ze lana egiten dan eta ze behar dituzten, segurunik ere beraiei igual okurritzen etzitzaiena, orain jartzen zaien nolabait aurrean, karta bat gaina, ez dala gauza bat konkretuki, baizik aukera zabal batekin, eta gogotsu hartzen dute. Eta nik uste hasiera dala, erronka bada, apostu bada, bai guretzako, ez gaudelako ohitu eta enpresakin tratu hortan, bai enpresantzako ere, gurekin harreman hortan jartzea, baina nik uste erronka politxa bada eta helburu mankomunatzen baldin baditugu gauza onak atera daitezke. Bueno, eta gian perogrullokoa ematen du esatea, baina enpresan Zie Orbelanen esaten zeguten, gero ez dakigu hemen katean nor den Karitasekoa eta nor ez den. Azkenean da pertsona bat behar bat duena, aukera bat behar duena, eta honela lortzen duela sarbidea eta gero bere rekorrido egiten duena. Zuk diozu, pertsona bat da, hoi da importantea, pertsona bat da, bizitza bat dauka, eta zuk nik enpresa naiz edonor aukera bat ematen badio, pertsona horrek bere osotasunean hartuko du eta egingo du bere bizitza. Maider, ikusten duzu, azkenean bihotzun enpresak da programa bat, Caritas Gipuzkoak bultzatutakoa, aukera bat eman nahi diena beharrean dauden pertsonei, bide hori egiten dutenei, eta enpresen atean nolabait irekitzeko, eta ikusi dugun bezala, ateak anitzak eta zabalak dira. Aukera asko daude, beraz, gure dira ere bai, Gipuzkoako enpresa handi, txikiei, ertainei, guztiei. Kontxi Elespe, Caritas Gipuzkoako administratzailea, mila esker gurekin izateagatik gaur Onda Baskan. Zuei eta esker mila benetan Gipuzkoa osoari eta zuei ahotsa hemen usteagatik ere. Nik esker. Gerarte, Maider. Agur. Para un corazón de melón, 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 melón. Corazón, corazón de melón, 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 melón. Corazón. Onda Vasca Conecta.